Sarean, Espazio Plaza kultur elkarteak kudeatutako Bilboko auzo kulturgunea da. Hastapenak 80ko hamarkadara eramaten gaituzte. San Francisco, Bilbo Zaharra eta Zabala auzoetako testuinguruan kokatzen diren eragile, zein sortzaile eta pertsona solidarioen arteko komunikaziotik ernaldutako elkartea da Sarean. Hauen ekimen artistikoak, kulturalak eta sozialak bultzatzea eta ikusaraztea dute helburu. Mariaren bihotza plazan aurkitzen dira eta plazaren izenak dioen bezala euren bihotza ere bada. Alde batetik, hiritarren parte hartzearen bidez eraikitako programa soziokulturala eskaintzen duen espazioa da. Ludikoa, izaera esperimentala eta pedagogikoa duena. Sarean alor publikoaren eta auzo mugimenduaren kolaborazio ereduan oinarritzen da. Eta helburuen artean, kulturarteko eta belaunaldi arteko erlazioak sustatzea dago. Hiritarron parte hartzearen bidez, disiplina anitzeko programazio soziokulturala eraikiz, baita bizilagunen, denden eta eragile soziokulturalen artean erlazioa indartzea auzoko elkarbizitza hobetze aldera beti. Eta gaur bi gonbidatu ditugu honen inguruan solasteko. Gurekin Sandra Amutxastegi Bouza eta Maria Larramendi Elezgarai dira. Sandra Amutxastegi algortarra dugu eta arte ederrak ikasi zituen. Egun ekoizpen lanak egiten ditu Gau Irekia ekimenean, Sarean elkartearen barruan dagoena. Maria Larramendi aldiz, filosofia ikasketak egin ostean, kultur kudeaketa lanean aritu da orain arte. Egun, Sarean elkartean. Kaixo, neskak, zer modu zaudete? Kaixo. Ongi etorriak bigarren kafera. Sarean auzo topagune irekia da, askotariko adierazpen kulturalak jasotzen dituena, kontzertuak, orotariko kurtsoak, erakusketak, artistikoak. Ezagutzen ez duenarentzat nola deskribatuko zenukete Sarean elkartean bizi daitekena? Azkeneko urteetan Sareanek aurrera eraman duen praktika izan da apur bat kultura irekia zabaltzearen edo zabaltzearen aldeko eragile bat izatea auzoan, ez? Apur bat espazio bat zabaltzea eta behar duenari eskaintzea, modu baten edo bestean. Kultur programazio edo programazio soziala aurrera eraman du azkeneko urteetan eta modu parte hartzailean eraikia izan da, oso modu zuzenean, ez? Behar duenak idatzi dezake e-mail bat Sareaneko elkarteari eta espazioaren disponibilitateri buruz galdetu eta gure partetik eskaintzen dugu espazioaren erabilera bera eta gure baliabideak, ez? Audioa, teknika. Orduan izan da espazio bat elkarlanerako, auzoan, ez? Hemen plazan kokatuta dagoena eta kulture adierazpeneko aktibidadeak jaso dituena eta bai elkarlanean oinarritu dana, ez? Gero beste proiektu mota batzuk eta beste ekimen batzuk aurrera eramateko, auzoko eragileekin, sozialekin, artistekin, komertzioetako jentearekin, elkarlanean aritu izan da. San Francisco... hemen ikusten garen bideoa Gau Irekia proiektuko, aurrein kontatuko dugun proiektari buruzko bideoa, ez? Maria komentatzen zituen oinarri edo elkartaren interes horiek lantzen den auzoko festa baten edo auzoko urtero egiten den jardunaldi baten, ez? Zutitzen zien pormuzeko ontzientzat lehen euskalduna gaur balazioa eta biharko daño berza. Horri ere eutxiko diogu, pitxin bat aurra xego. San Francisco behar sozialak astindutoko auzoa da. Ezta? Gizarte bazterketa pairatzen ditu maila altu batean. Ekimen ugari, egon izan dira nik uste dut beti, ez? Auzo, aipatutako auzoietan. Baina agian beti ez dituzte hain eskura izaten, ez? Nola mugitzen duzue publiko hori zuengana bertaratzeko edo eurek ere parte sentitzeko eta euren espresibidadea kultura eta artearen bidez zabaltzeko?
Nik uste klabeetariko bat dena sareanen praktikan, eta egia esan auzo honetan oso errotuta dagoen praktika bat dena da kolaborazioarena, ez? Azken finean, historikoki arrazoi demografiko sozialengatik eta historikoengatik auzo hauek oso antolatuak egon dira, ez? Azken finean, hemen bizi izan da beti jentea dana, langilea, migrantea, eta bueno, solidaritaterako eta elkarlanerako sareak eraikitzen oso ondo egin duena lan hori, ez. Orduan, sareanen eta gau irekiaren praktikaren oinarrian kokatzen da kolaborazioaren praktika hori, ez. Urte osoan zehar gara jentearekin hitz egiten, erlazioan, proiektuak proposatzen edo ekimenak aurrera eramaten, ez. Orduan, zentzu horretan, hemen bizidan jentearen eta komunidade ezberdinetara heltzeko eta horiekin elkarlanean egiteko oso bide interesgarria eta oso potentea da, eta zentzu horretan, testuinguru honek oso ondo erantzuten du proposamen horiei, ez? Dituen ezaugarriengatik. Zuen esperientziengatik, zuek ere beste, ekimen batzuetan parte hartu duzue, zertan da desberdin sarean elkartean lan egiteak? Zer egiten du kulturalki eta artistikoki ezberdin horregoteak? Nik uste dut, hori, Maria komentatzen zuenaren arira, hori, azkenean sarean beste ekimen edo pertsona edo elkarteekin egiten duela lana beti eta oso zuzenean, ez? Orduan, hori beste pertsona askorekin eta beste proiektu oso potenteekin aritzeko eta basagutzeko eta elkar egiteko aukera ematen du, ez? Sareanetik lan egitea edo sareanetik proiektuak aurrera eramatea. Eta gainera disiplina anitzeko jentearekin ari garela lanean, ez? Erlazio asko daukagu auzoan bizi diren edo emetik lan egiten duten artistekin eta kultura eragileekin, baina bai auzo hauetan pilo bat proiektu sozial daude, ez? Eta zentzu horretan, nasketa hori, ez, artistikoarena eta komunitarioarena nastea oso interesgarria da. Eta auzo honetan badago predisposizio bat, ez? Ikuskera horrekin lan egiteko. Jendeak hemen badago energia oso polit bat eta hori, gauzak batera eta gauzak nahastu zan egiteko, gogoak badaude, ez? Dibertsitatearen onurak azkenean, ez? Justu kontrakoa esaten denean, garbi gelditzen da horrelako ekimenetan beti ere desberdintasuna batzen denean, gauza berriak eta, ez, aurrerakoiak atera daitezkela. Bestea beste, zuen lokala adibidez, duela urte batzuk itxi egin behar izan zenuten, ezta 2008-tik 2015 bitarte horretan, baina biziraun zenuten, ez, kolektibo bezala, elkarte bezala. Nola izan zen geldialdi hori eta ze aukera berrik sortu zituen horrek? Hau beti kontatzen dugu hirugarren pertsonan, ez? Maria eta biok justo epe horretan elkartean ez geunden eta komentatzen zutena bada hori, betidanik 80ko hamarkadatik hasten den energia eta lan egiteko, elkarlanean aritzeko energia hori eraldatzen joan dela, ez? Eta proiektuari itxura aldaketa eman diona, beti ere espazio bat izan da, ez? Elkartzeko toki bat izateko oso garrantzitsua ikusten zelako hemen auzo, San Francisco auzoko eta Mariaren Bihotza plazan espazio bat izatea, ez? Hori, azkenean elkar egonda, elkarrekin gauzatzen dira, ez? Bilo bat proiektu eta erlazio eta, orduan, hori, tarte horretan beste, ez? Artea eta sormenetatik, ez? Beste, ez dakit, energia hori beste era edo beste forma bat ematearen aukera sortzen da, ez? Orduan, hortik, 2012an gertatu zen,
asamblada ireki bat planteatu zen auzoan, eta pilo bat elkarte eta ekimen batzean, hori gau irekia programazioa eraikitzea erabakitzen da, ez? Orduan, hori, auzoko pilo bat jarduera eta espazio eta ekimen eta kolektibo eta artista desberdinak parte hartuko zuten, hori, arratzalde gau batean auzoa ekimenez betetzeko, ez? Eta bueno, Bai, horrela sortu zen gau irekia, ez? Gaur egun, igual sareanen urte osoko jardunaren artean gehien ezagutzen den proiektua dela, azkenean reperkusio handiena daukana dalako eta bueno, dimentsioa hasten joan dalako proiektuaren ganez. Baina bai, justo gau irekia 2012an sortu zen, inpas horretan, ez? Espaziorik ez zegoenean irekita eta programatzeko lekurik ez zegoenean. Orduan, auzo elkarteak bazeukan hori, Sandrak aipatu den energia hori, ez? Gogo horiek bazeuden, eta orduan, irtenbide bat bilatzearren, auzoarekin bildu egin zen bilera bat, eta auzoa bildu zen apur bat, zelako ideiak eta zelako sentsazioak zeuden biltzeko, eta horren aritik tiraka, proposatu zen proiektu hau, ez? Lekurik ez dagoenean, non programatzen dugu, kalean, hasteko bebai espazio publikoa dela, akziorako eremu garrantzitsu bat hemen, ez? Kalearen berreskurapen hori, eta gero auzoan dauden pilo bat espazio ezberdinetan, bulegoetan, komertzioetan, edo zein lekutan egia zen. Elkarteen espazioetan, tabernetan, danetarik. Bai, eta prozesu horretan, 2012tik aurrera, joan zen urtero gau irekia programatzen, ez? Eta paraleloki elkartea ari zen udaletxearekin elkarrizketan, ez? Espazioaren Maria Bihotza plazan zegoen espazio hori berreskuratzeko, ez? Hori aldarrikapen hori mantentzen zalako. Berreskuratu eta gero ere... Emaita izan zen hori, 2015an rekuperatu zela espazio. Claro, ulertu behar da, Maria Bihotza plazan hemen dauden lokal gehienak eta etxe bizitza gehienak, Bilboko etxe bizitzak enak direla. Etxe bizitza publikoak direla. Orduan jabetza eurena da. Orduan aldarrikapena direktamente eurentzako zen. Bai, eta ikusten zen amengo justo plaza honetan pilo bat lonja utzik zeudela eta hori eta hortik jaten zen pizkat eskaera, ez? Auzoak proiektu bat du eta elkarlanerako proiektu bat eta zergatik ez du zue horretan, ez? Hori gauzatzen posible izatea, ez? Gau irekiaren helburuen artean, elkarteak dituenak baditu, baina horri gehitzen zaio edo baita euskararen erabilerari, ez? Sustatu egiten duzu ere bai, eta esan duzuen bezala espazioaren zaintza hori, ez? Berreskuratze eta zaintza hori ere egiten dizu, eramaten duzu aurrera. Gauza, 50 artista baino gehiago izaten dituzue egunean zehar, disiplina anitzekoak, adibidez, jendeak ezagutzen ez duenarentzat, gau irekia zehazki, zenbat egun guztiko festa bat edo kultura festa dela esan dezakegu, zer aurkitu dezakete eta noiz ospatzen duzu, Beti izaten da abenduan, 2. astean. Orduan, justo 2020an jauzi da abenduak 12an. Claro, 50 artista esan duzu, baina azkeneko ediziotan egon dira 100 aktibidade bebai. Oso handia izan da azkeneko urteetan gau irekia. Oingo urtean, jaitsi dugu nahiko numeroa, azken finean pandemiaren baldintzapenak direla eta 36 proposamen eduki ditugu 29 espazio ezberdinetan. Baina, dinamika bai dela, pilo gauza egotea, pilo baldekotan, orduan. Gau irekiaren funtzionamentoa bai oinarritzen dela deialdireki baten, orduan horrek be bai, hori bada arrazoi bat, hainbeste gauza egoteko. Azken finean gau irekiaren lantaldeak edo botatzen du deialdireki bat eta jasotzen ditu proposamenak edo norrenak. Eta normalean azkeneko edizioetan erabakia izan da edo zer gauzaz, guztiak sartzea, nahi dut esan.
proposamen bat bidaltzen zuen edonork, bere lekua bazeukan programan, ez? Orduan hori, pilo gauza egon dira programatzen, egia da, deialdi erekiren oinarrietan agertzen diela sareanek eta gau irekiak landu nahi dituen hildoak, ez? Eta orduan horren arabera saiatzen garela konfiguratzen programa bai, artista lokalak ikusaraztea, interkulturalitatea sustatzea, espazio publikoaren erabilera, euskara identitatearen parte ulertzea, ez dakit. Hildo guzti horiek jorratzen saiatzen garela. Baina, orekan deialdi erekiaren posizionamentuarekin bai, ez? Azkenean kulturaren eta proposamenak aurrera eramatearen posibilidade horren irekiera, bera. Badaude beste ekimen batzuk ere, adibidez Eias izenekoa, Zuek egiten dituzunen kontaketak hiru ardatz nagusi izaten dituzte, bai feminismoa, kultura parte hartzailea eta tokiko nortasuna, ez? Aipatzen ari zinetena. Ainhoa Resano artistak sortu du Eias, ezta? Izenburua duen kaleko instalakuntza artistikoa, kalekoa bakarrik ezta, baino eta auzoa emakumeen aurpegiz eta memoriaz josten ari dena. Bilboko Goi auzoen emakumeen oroimenei buruzko ikerketa prozesu baten ostekoa da, beraz, esan dezakegu guzti honek antropologiaz ere baduela, historiaz ere baduela, memoriaz ere baduela, nola da Eias proiektua? Eias proiektua auzoan martxan zegoen proiektu bat da, Ainhoa Resanok eta aurretik ere Sabinak antropologa dana, Ainhoa aldiz argazkilaritzatik dator gehien bat, eta auzoan bazegoen proiektu oso politu bat da, ez? Orduan, gu kontatu aldazakeguna, bada hori, zelan gau irekitik, ez? Badago ere, luzatu gau irekia proiektutzoa edo aldea, non jartzen dugu kontekstu bat edo markutxo bat, ez, proiektu parte hartzaileak auzo hauetan aurrera emateko posibilitatea, ez, emateko. Eta orduan, iaz, gau irekia 2020an, luzatu proiektuetako hiru proiektu aurrera ematen ditugu eta bat Eias izan zen, ez? Eta ideia zen pizkat proiektuarekin martxan jarraitzea, ez? Nola, Ainhoak bazegoen lan egiten, hori, emakume auzoetako emakumeen memoriak batzea, beraien familia albumen argazkien bitartez, ez? Orduan, elkarrizketatxoak mantentzen ziren, irudi hauekin elkarlan egin, azkenean, Ainhoa bildu zen edo joan da biltzen auzoko emakume ezberdinekin, baina oso ezberdinekin. Konbentuko monjekin edo bizilagunekin edo pelukeria bat zeukan emakume batekin, eta orduan, berarekin geratzen zen, bere albumak ikusteko. Eta orduan, bilkura horretatik sortzen ziren elkarrizketatik eta oso espontaneoki hitz egiten zona, bera jasotzen zuen audio batzutan, ez? Eta gero hortik joan da bere proiektua garatzen, ez? Eta, karo, badauka kontakizunek indarrandia daukate proiektu horretan, baina gero bisualki bai oso potentea da, azkenean jatorria emakumeen albumak dira. Orduan, berak gero garatu du proiektua eta aplikazio bat egin du hemen auzoetako kaleetan, emakume horien argazkiak hartuz eta tamaino handiko formatuan kaleetan ipiniz, ez? Eta orduan hori, oso ariketa polita izan da. Ideia zen pizkat hori, ez azkenean hori, prozesu hori, proiektua geratzen zela, aldizkaritxo bat egin zuten, bere momentuan, baina hori, azkenean geratzen zela gauza intimo baten, ez? Eta hori esperimentatzea zelan auzoan emakumeen memoria eta historia horien presentzia gotearekin, eta orduan, okurritu zitzaion, itzita dauden lokalen pertsianetan, irudi hauek inprimatzea eta tamaina handian jartzea, ez? Orduan, hori bat batean, sortatzen dira, egoera eta elkarrizketa eta
eta esperientzia berriak, ez? Claro, azken finean da oso intimoa izan den zerbait espazio publikoan jartzea, baina kontundenteki, ez? Eta era berean auzotarrak direla, agertzen direnak horre argazkietan, orduan hori basandrak zioena, ez? De repente bajatzen da bizilagun bat eta, ostras, super arroia bere argazki horri ikusteaz, eta de repente bizilagun guztiek nahi dute euren argazkiak horre eduki, ez? Orduan, bebai bada modu baten hori, alor antropologikotik bai, oso potentea da. Azken finean, bada auzo honen memoriaren eta historiaren testigantza oso kurioso bat, ze azkenean oso emakume heterogeneoak dira, badaude hemen, ez dakite, sexulangileak zirenak, edo Bilbiko plazan barkilera zen emakume bat, ez? Orduan, bai dela, hori, berreskurapen ariketa bat, eta pribatutasun hori publikoan jartzeko, alegin bat, ez. Bai, polita da nola lotu duzuen, ez? Intimutasun hori publikoa egite horrekin, eta era bere, balioan jarri intimoa den hori, baino era zabal batean, ezta? Baduzu beste ekimenik, pila bat dituzue, batzuk aukeratu ditugu, ze bestela denetara ezin gara iritsi. Auzoko zaporeak izena duena, ezta? Oso gauza derra da, ze azkenean jakiak, usaiak, gastronomia bera erabiltzen duzue, bideak akasok gerturatzeko, ez? Desberdintasun horretan bakoitzak berea jarri eta aman komunean duguna eta ez duguna, ez? Ospatzeko. Nola egiten duzu hori, noiztik, eta ze eragin du auzo sare horretan? Bai, azkenean sarean praktika bada ensalada bat, hor sartzen dira pilo bat gauza, eta askotan gu gara, bitartekariak edo apur bate konexioak egiten dituzten pertsonak, ez? Adibidez, horregon gara gau irekiako programa honetan, luzatu gau irekian, eiasekin lanean, ez? Eta gu apur bate bideratzen edo prozesu hori laguntzen, eta gero paraleloki, gero proiektuak aurrera eramaten bebai, elkarlanean beste pertsona batzuekin, eta horren adibide bebai da auzoko zaporeak, ez? Auzoko zaporeak sortu zane bebai, sareanen urte osoko praktikan faktore garrantzitsu bat salako edo lan hildo garrantzitsu bat salako gastronomia, azkenean espazioan gastronomia tailerrak antolatu ditugu askotan, ez? Eta bazegoen hor nahimen bat, eta ikusten genuelako oso potentzial handiko tresna bazala sukaldean aritzea, ez da egite, elikagaiak erostea hemengo dendetan, eta hor sortzen dien elkarrizketak eta dinamikak oso elkargunerako tresna oso interesgarri eta polita ziela, ez? Orduan, ari horretatik tiraka, ezagutu genuen kolektibo bat, deitzen zena Cocinar Madrid, azkenean eurek bebai zetozela antropologiatik baina bebai kulturkudeaketatik eta apur bat, nazketa hori zeukaten haien eta daukate. Haien lanean, ez? Eta orduan hor sortu zen erlazio bat eurekin, eta gonbidatu genituen hona etortzen bebai luzatu gau irekia markoaren barruan, ez? Apur bate, marko horrek bebai baimentzen duelako, proiektuak apur bat errekurso gehiagorekin eta denbora gehiagorekin garatzeko auzoan, ez? Kontestualki. Eta orduan horre sortu zen, gastronomiaren inguruan gogoeta gogoeta pizteko eta horre erlazioa garatzeko proiektu hau, ez? Auzoko zaporeak izan zen, modu baten edo bestean, horre sortu zen energia horren bilketa bat eta luzapen bat eta integratze bat gure praktikan bebai, ez? Eta sortu zen haue proiektutzoa izan zela, oso simpleki, pertsonei, bizilagunei eta hemen lan eta bizi den pertsona ezberdinei deialdi bat botatzea, ez? Euren errezetak bidaltzeko, eskuz edo online, eta azkenean helburua zen, guztion artean, San Francisco auzoko mapa gastronomiko bat egitea, ez? Horra ikusten direlako bebai, ze jatorri desberdinak dauden, zelako diversitatea dagoen, elikagaietan erabiltzen direnak, ze memoria daukagun lotuta errezeta batekin eta bestearekin, ez, norke erakutsi digu errezeta hori, zerk esaten duen horrek bebai, guzti hori biltzeko edo horretan lan egiteko proiektu bat izan zen.
Bai, amamak ere gure eroiak direla, ez? Auzogunean jartzeko ere, ezta? Claro, eta bai erreibindikatzeko hori, ez? Sukaldaritza bat, emakumeena dala, ez goi mailako sukaldaritza, baizik, eta egunero, emakume horiek eroiak direlako, bai, egunero egiten duten sukaldaritza hori, ez? Elikatzeko eta zaintzeko elikadura dena, eta bai oso pribatua dena. Eta hori bai, konpartitzeak badaukala bere boteretsua dela zentzu baten, ez? Jakina, zalantzarik gabe. Nola parte hartu dezakete auzokideak edo auzokoa izan behar duzu parte hartzeko edo kanpotik ere norbait apuntatu daitekeen? Nola funtzionatzen du guzti honek? Proiektua ireki izan, errezeta bilduma bat sortzearen esaten dut orokorrean, esan nahi desarean bertan, Bai, proiektu horretaz zaratago. Bale, zareanen, parte hartzeko aukera, kudeaketa era, kultura elkartearen kudeaketa era, asamblea ireki baten bitartez egiten da, beraz, interesa baduzu zarean proiektuaren inguruan, mail bat bidaliz, dei bat, edo kidea garen norbaitekin hitz egin, eta asamblearen parte izateko aukera dago, eta, gero, badago espazioa erabiltzeko, edo, espazioa erabiltzeko aukera hori ere irekita dago, elkarte edo ekimen edo musika talde, artista, erakusketa espazioa badagoelako ere, eta, edo zer gauzetarako badago espazioa lagatzeko aukera. Eta, gero beste bide batzuk sortzen ditugu, ez? Gau irekiko deialdi irekiaren bitartez, ere? Eta, proiektu ezberdinetako parte hartzaile edo igual, parte, ez dakit, ez? Bultzatzaileak ere egon daitezkela, esan nahi de bakoitzak ikusi behar du, ez? Nola parte hartu artista bezala, edo bultzatzaile gisa, edo... Azkenan indikatzeko modu asko daude, orduan, bakoitzak hobeto, bere egoerarekin eta bere afinidadarekin, hobeto enkajatzen duenak, balio, digu egia esan. Eta bukatzeko zuen esperientziatik, zemezu bidaliko zenukete? Ze azkenean, baduzu esperientzia handia, dibertsitate horri, ez, txispak ateratzen, ez? Edo, zer esango zenukte, hola, isteko, elkarrizketa, zer da gian, bihotzean darama zuen ikasketa bat? Niri, ez dakit, mugitza zaiguna hemendik edo bada, ez dakit, alboan dozun hori begiratzea eta, ez dakit, beste edo guztoz edo elkarlanerako preste egoteko ideia horrekin, ez? Eta hortik, gauzak ibiltzera botatzea, ez? Azkenean guretzako bai, eta pertsonalki erronka superhandia da azkenean kulturalki edo arrazoi askorengatik bizi esperientzia ezberdina dituen jentearekin gauzak egitea, ez? Eta egunero da erronka bat, eta gu ere egunero ari gara berpentsatzen moduak eta zelan gauzatu eta zelan zelan hobetu edo... Baina, egia da, begirada bat txertatzea ez, estigmaren rollo horrekin edo apurtzeko saiakera bat egitea eta hortik begiratzea gauzak azkenean ulertu potentzialidadea super handia dela eremu askotan, baina gu guretik hitz egiten dugula eta hemen potentzialidadea oso handia dela eta bai errekonozitu hemen egindako lana eta oso honen izaera erreferente badela zentzu horretan, Bilboko beste auzo batzuetan ez da aurkitzen hemen dagoen paisaia, ez aniztasun aldetik, ez urbanoki, ez, neot esan. Oso berezia da, oso berezia da. Leku bakoitzak beste bere berezitasunak ditu, ez? Baina, leku honena hau da, eta baloratu beharra dagoela bere horretan, ez? Azken finean, beste eremu batzuekin konparatuta, ez dago horrelako lekurik. Jakina baietz, baloratu eta ez ikuspegi ilunetik, ez?
ikusi, haundiak eta dira auzo horiek. Eskerrik asko, Maria, eskerrik asko, Sandra, plazerra, segi horretan, segi tinko eusten, eta naiz eta oraintxe olatu arraro batean sartuta eta murgilduta gauden, dibertsitate horrek, ez, salaba gaitzala denoi. Mila esker. Eskerrik asko zuei, interesagatik. Gero arte. Agur.